herritar bezala egiten duten aportazio importanteena da pilula lasaigarriaren eskuliburu elektronikoa. Eta bueno, hor, ba, gauza gordina kontatzen dira, baina gordintasun material batekin. Hau da, zein dira persona batek bere mundu ontako akabera bukatzeko erabilitzaken teknika honenak eta instrumentu honenak. Eta zein irizpiren arabera juzgatzen dira teknika horiek edo instrumentu horiek. Ez dut ukatzen polemikoa ez denik, baina garbi dagoena da serioa denak.